talde bat aukeratzea saia, porque bizitzan epoka diferentia askak, eta talde pilo bat aitzaitzuk, eta gehoz da gustoko gehiago askak taldiak. Ni Bad Brains aukeratu dira, porque 20 urtekin hola haitu nian, da hardcore munduan sartu zitzan Bad Brainsek. Zesan Bad Brainsek aldikan. Washington hiriko lau Rastafari egindako hardcore pioneruak. Eta hasieran igual aurrenengo lanetan da eskola zaharreko hardcore aite ziren, flipau ite jatorrekin. Eta gero ja I Against I diskotikan aurra ja beste ritmo batzu, beste sonido batzuk ere itezki eta baita ere flipau ite ziren. Horregatik aukeratu jat Bad Brains taldea. Diskua aukeratu jat Leatherfaceen Mash diskua, 81koa, Leatherface dek Inglaterrako talde bat. Hola, 80garren hamarkada bukaeran sortu luana. Eta egiten zen hola rollo bat, gitarra zikinakin da hola, pixkat, baina toke melodikua. Eta gero zakaeko hola kantante bat baitare gitarra jotzeikena Frankie izenaik. Hola, zerbeza pilo bat eran, whiskia, zigarro pilo bat, eta bere hotz zakarrak indako hola, pop melodia, bai, punk rock hola melodiko bat. Oso disko ona, asko markatu ziak, eta igual guain gutxi gaitzeia, baina bere epokan topa aitzen nian, da disko perfektua iritzen dut hori. Hemen adolescentzira juna hauk, punka hola pixka dezauten nahi nitxola, aiatu nitxon The Stooges taldea, eta The Stooges askak 3 disko eharrak, eta edozein kanta segat aukeratzea, baina hola elegantiena eta hola pixkat hola konbentzia denera eta burua dertu zitxana, Sir Can Destroy kantabek, eta etzekat beti da nik gustatu izan tatek hor punteo zorrotzak da Iggy Popen marruak eta letrak eta kanta hori la hostia. Ni inoiz nauk izan letrak inda fijatzekoa hola asko. Beti igual gehiago sonidua, hola gitarrana eta ahots motak eta gehiago fijatu izanak eta letra pixka hola segundo plano batian laizkiat. Eta gustatzen eskitek, politikoa itukena, poetikoak, hola sakonak da zera, baina simplia eta divertiduak asko erakartzeziak. Eta hor kanta basiok Descendentsek zakaken Nothing With You. Dekela mailo ziokela sofan bota eta hola izein gabe, mundu osua behi deika, behi ate jokat, kale atatzeko, eta beha nahi dikela ize ezin horrekin disfrutatzen dikelako. Batzutan hola identifikatuta sentitzen dago, porque igual lanetik estresauta ateala hiela, eta etxian nahekela lasai hola pixkat munduakin konektatu gabe, hola ire globo batien sartuta, eta kanta guapua, letra polita zegak, hola divertidua. Hemen musikaria baino gehiago pertsona aukeratu jat, Ian MacKaye handia, indiken ibilbideagatik gainera, gehien bat. Minor Threat, Fugazi oso referentiak esan txo, Do It Yourself mugimenduan ebai. Eta aurreko ortean, justu Flasheko jiran, beha ezautzeko aukera auki giztin, behan etxean egon giztin, Distort Records osua erakutzi zitzigun, Fugazikoak eta nunen saiatzen ziren, hor grabazio inadituak eta erakutzi zitzigun. Eta tipo jatorra irutu zitxon da beha aukeratzen dira. Ni normalian biniluan aitzei dut. Usaitzatek binilua irekin, zerta usaitu eta lasai musika aitzea, baina bueno, prestazioken nian da hola sukaldatzeko edo deporti egiteko, YouTubeen aitzei dut, hola musika. Eta gero kotxian, sakat pendrive bat hola disko pila batekin, da hori normalian biniluan, etxian YouTubeen hola presaka eta kotxian pendrivean. Hemen aukeratu diat hola nik jodiaten kontzertu guapuena, eta izan dek aurreko ortean Ameriketako jira ingiztin Flashekin, eta Kanadako Montreal hirian hor festival batean jo giztin, Burning Festival, zena zian da, guan hola taberna bat goian, eta subterran eguan hola sala bat zitxoan, eta 500 pertsona eta zitxoan beteta, eta kriston festa sortu ban hor, hola, gu giztin hola azken bigarrena jotzen, eta nire ustez Flashen kontzertik onena hori izan dek, eta gehiena disfrutatu diatena ere.
Hemen Getaiarra izan da, Getaiko gaztetxe izan berdiat, garbi. Azkenian Getaiko gaztetxea dek, nik nire ikuspuntutik ikusteiat, neguko egun triste batian, egualdi txarra, asteazken bat, eta batean 30 laun, musika estilo diferentiak aitzen, hori oso magikoa dek. Eta goxua dek, Getaiko gaztetxea baitare. Eta 2000 urtetik antzabekola, kontzertuak antolatzen. Ja, 25 urte, ez da gutxi. Kontzertu honena ez diat uste, baina gehiena disfrutatu niala ikusten, izan luan Gasteizen iradieraren asezen plazan, Nofeseko Fat Mike antolotako festival bat Punkin Drublik. Eta gero, betidanik grupo hoiedanak aitzen Fat Recordsekoak, eta Josi nola gau batian Barrelion, Laguagon da Nofek sola batea segidan, eta 3 ordu segidan hoiedanak, eta haume txiki bat ezela pasan dian, eta oso rekuerdo hona zakat. 13 urten itxaskala Ramones deskubritu nian, nire aitan gatikan, eta nire diruakin Ramonesen aurrenengo diskoa erosi nian. Eta hortikan aurrera Ramones izan dek, nire bizitzako banda sonora, eta sartu nitxon Ramones mania batian, gaur eguntzakat, kolekzio zua, diskoan azazkat, CD eta vinilotan, DVD dan azazkat, liburu dan azazkat, Ramonesen friki bat nauk azkenien. Aurreko urtean, Funtastic Festivalian jotzeko aukera dukigiztien flashekin, eta hor kabeza kartel bezala Marketmenek josian. Eniskan ezautzen, baina pila bat disfrutatu nian, eta gehoa honauk urte osuan Marketmenen disko bat aitu, kriston engantza dauki diat, eta azkenian lortu diat, internetetik erostia vinilo bat, Marketmenen on the outside ikustea dakela.